Entzun alduzu zer gertatu den Arjaiz herriko leken mendian? Lana daukagu, katzago gaztertu behar dugu. Baina, zer gertatu? Ongi da, kontatuko dizut, borrelak izen dena. Azken arratsaldean, Anastasia Tarazeli, Juneta Maiaren amak, paseotxo bat ematera joan ziren mendira. Gizon misteriotu bat ikusi zuten, aizto batekin aletra gorri idatzia zuena eta kotxe ondoan. Handik ez oso urrun Juneta Maia jolasean zeuden. Gaua iritsi zen eta Juneta Maia ez ziren etera itzuli. Arrazioen Anastasia eta Txoribioto Juneren aita umeen bila joan ziren. Amaia desagertuta eta June hil aurkitu zuten. Kotxe baten gurpile marka zabilean zapalduta, aletra zuen aiztoa bularrean sartuta eta eskuineko hankan pitzadura bat. Uste dute gizon hura dela itzaila, kotxearen markak eta aiztoaren gaitik. Soy casi misterioso. Bueno, maletak egin eta Largizera joango gara. Asteazken goizeko 10:30 autobus hartu genuen. Eta 11:30 Argezen gaude. Lekez azterten hasi ginen eta konturatu nintzen lurrean zeuden kotxeko markak ez zirela zabaleko berdin. Inguruak aztertu genituen eta zulo batean kandela bat topatu genuen. Handik ez oso urrun Andre bat zegoen eta berari galdetzea zela berena erabaki genuen. Baina hitz egiten hasi nintzenean oska egin zuen. Eta Maiaren kamisetaren zati bat gonon pegatuta zuela konturatu nintzen. Bazkaltzera hotelera joan ginen, eta bazkalostean Txoribioto Arazeli eta Anastasiari pista berriak aipatera joan ginen. Derguezek dena kontatzen zien bitartean nik etxea pizka bat aztertu nuen. Eta Txoribiotoren mesanatzean Meriren izeneko emakume baten maitatzen dutuna Raul izeneko gizon batentzat, hilorde bat, Londreseko ziga baten giltza, kandela bat metxero batekin, liburu batzuk eta etxean botatako paper batzuk. Hotelera heldu bezain laster lerguezik aurkitutako pista guztia kontatu nizkien, eta zan zidan orain Amaiaren bila joan behar ginela. Gogoratu nintzen, Arazelik esan zidala Junil baino lehen pipa jaten ari zela. Pipa bat aurkitu nuen, eta besteak jarraituz baserri batera heldu ginen, eta Amaiaz galdetu genuen. Kaixo, Amaia hemen egon da? Bai, hemen egon da, baina orain dela gutxi egon da. Zertako? Bazoa aztertzen hasi ginen eta inatak aurkitu genituen. Hauek jarraituz du mugiko batzueta egitze ginen. Eta han zegoen Amaia, beten ezenik, irteten lagundu genien. Eta bertatutakoa azaldu zigun. Jolasean ari ginen, baloia iez egin zigun eta June bila joan zen. Denbora bat pasandoren, bere bila joan nintzen, eta zuaitz bate soka baten ezekita zegoen. Laguntza bila joan nintzen eta kotxe zarata entzun nuen. Begiratzera joan nintzen eta gure amak aurkituta zuen bezala zegoen. Gero gizon bat zela konturatu nintzen eta praka bakeroak zituela ere hartu ninduen, eta txabola batean gorde. Gaur bazkalostean iez egitea lortu dut, eta baserrian bazkaltzen eman didate. Gero etxeko bidean lokatzetan sartu naiz eta ezin nuen irten zuek heldu arte. Arratzaldeko 7:00 ziren, eta Maiaren etera joan ginen, Arazeliri dena kontatzea. Gu hoteleran joan ginen, eta gau osoa ez nintzen lokatu. Hipotesiak, irtenbideak, pistak importanteak pentsatzen. Hurrengo egunean liburu azokan Araceli Anastasia, Amaia, Lerguez eta ni elkartu ginen. Bakizu hori den irala da, Patxi? Bai, nor da? Txoribioto da. Nire gizona? Ez da zure gizona. Nola, kontatzeko arreguzu nola eluzen ondorio horretara? Lehenengo ustezkitzailea gizon hura zen, baina gurpiletako markak ez ziren berdinak. Gero Andre bazela pentsatzen genuen, umei buruz galdetzean ospegin zuelako, baina konturatu nintzen komunera joan zera, horregaitik ezin zidan ezer esan, zizagura zuelako. Eta kamisetaren zati bat Amaia bere etxean bazkaldu zuelako izango zen. Ostean Lerguezei zuei kontatzen ari zenean nik etxea aztertu nuen, eta Txoribiotoren mesanatzean Meriren maitasun gutun barraulentzat, hilorde bat, Londreseko ziga baten giltza, liburutegi bateko liburu batzuk, Raulen izenean hartuta eta etxean botatako paper batzuk. Orduan konturatu nintzen bere ez zela Txoribioto, Raul baizik, eta etxea bota ziotela. Pentsatu nuen
June hil eta diruaren zati batekin ez ordainduko zuela. Gero, Amaiak esan zigun zuaitatetik soka batekin lotuta zegoela. Agian lehenengo hil nahiko zuen, gero iztra topatu eta soka puskatuko zuen. Horregaitik pitzadura edukiko zuen, erortean egingo zuelako, eta gero kotxearekin zapalduko zuen. Gainera konturatu nintzen trebiotoren koteko markak eta sabeleko berdinak zirela. Ostean aiztoa sortuko zion, eta azkenik Amaia esan zidan txaka bakeroak zituela Raulek egun horretan bezala. Eta non dago nire benetako zenarra? Londreseko zigan dago. Joango algara? Ongi. Lehengo joango gara Rauli harrapatzera. Aizen azta berak biluzik ikusi nau. Etxera joan eta Rauli peluka kenuen. Polizia kartelara eraman zuen, eta zigako giltza eman zion. Londresera joan ginen. Ostean goizeko 11:30 berriro najezen ginen. Telefonoa jotzen. Bai, nor da? Londreseko ospitaleko zuzenbidea naiz. Raul hil dela esan digute. Eta nola zure alabaren ordenean denez, pasa aldiogu eta horrela berpiztuko da. Bai, mesedez. Ongi da, zer egitza zaizu horren etortzen bazaraik nirekin? Ongi, oraintxe noaz. Ondoren, telefonoa zeki eta hori egin zuen. Arratsaldean festa bat antolatu zuten, eta guztiak han zeuden, baita June ere. Aitziber naiz eta Patxi detektibearen papera egin dut. Ni Goizeder naiz eta detektibeen izan naiz eta juezen izan naiz. Ni Lorea naiz eta June izan naiz edo. Ni Enara naiz eta Amaian papera egin dut. Ni Lander naiz eta Raul Itzelaren papera egin dut. Ni Naia naiz eta Araceli Amaiaren amaren papera egin dut. Vale. Ni Maider naiz eta Anastaziaren papera egin dut, Junenen ama. Ni Unai naiz eta txoferraren papela eta polizia eta medikoaren papela egin dut. Ni Unai naiz eta Aitonaren papela egin dut. Ni Jon Egidazu naiz eta Amonaren eta poliziaren papera egin dut. Ni Kander Badiola naiz eta Zoribiotoren papela egin dut.